salsa makala, sare guztiak kenduta egin, nahi dugu salto mortala. Jon Kortazartu Ramonek gaurko lehen gonbidatu bezala. Literaturak Euskadin duen kritiko ofiziala. Jon bezalaxe Xabier ere etzen oso alper jaio, editoreta kritikoz kanpo idazle on bezain jaio, baina denborai batzutan berez joaten utzi behar zaio. Azkarta ondo usoak egan egiten baitu tokaio. Agian hutsarte bat ona izango da, berbetan daramagu hainbeste denbora. Gure literatura bera eta gora, galderatxo bat egin nahi nuke gustora. Bate balio aldu hemendik kanpora, bate balio aldu hemendik kanpora. Beti bezala gonbidatuak, gaurkoan ere bidira, Tanatxorekin sartu gindezke izbidearen harira. Erdi bildurrez zergatik egon, aurrean berai begira, zer kontatua edukiko du, min gainetik lasai tira. Musika mota ezberdinean dira dekakin almenak, taberan orden jakingo dute rockzalerikan gehienak. Berba gurenen izango ditu galdera zehat zuzenak, nolakoa den ikasi dezan ezagutu nahi duenak. Nacho ta Kaki, Kaki ta Nacho, kantu kantari dabiltza, doinu goxoa hitz egokiak usta
hartzea da baldintza, denan gustoko abestia da, hortik sortzen dan emaitza, hitzak doinua aberasten du, ta doinuak berriz hitza. Agur ikusentzule, hau da bukaera, hau da bukaera. Ramonek luzatu du hainbeste galdera, berak nahi zuen ikan ez badatera, zer egingo diogu ba beretzat galera, zorrotza